izaten da. Orain kontan, Pinpilin Pausa konpartzeraino etorri gara, konbitea dugulako barrura sartzeko, eta gainera, ojeteka lordinei famatuak musika jartzen dute. I need to be free with you tonight. I need musika jartzeaz, zein da sekretua, inbeste jende biltzeko. Ez dau sekreturik, danon artean emoten dugu dana, eta danon artean egiten dugu alduna, eta horren emaitza da, hau, ikusten duzuena. Bilboko aste nagusian musika jarriko dute, gustatzen zaizue Bilboko aste nagusian? Nos gusta muchísimo y sobre todo nos gusta que llueva, porque no nos achantamos ante el peligro. Beti egoten da jendea, zuen konpartsan, zuen txotnan, baina badakintzuek baduzuela sekretutxo bat edo. Berandura arte musika jartzen duzuela, gainera, gaur adibidez DJak ekarriko dituzue, DJ ezagunak gainera. Bai, baina benetan ez dau sekreturik. Bueno, badau sekretua. Ezago, sekretu hori daukoguna, gorderi dekoguna, da danok emoten dugula, beti posti joaten gara barrara, eta hemen festa egiten dugula. Hori da sekretu gordere. Sekulako gogoak ditugu, hau da gure astea, urte osoan lanean, hau lortzeko. Egia esan, orain gaueko giroa ikusten ari gara, baina atxaldenikan goizeko tordu karte goten zarete, giroa luzatzen da gau guztien. Barra, goizeko 7-8 arte egoten da irekita, eta bueno, gorputzak abantetan arte. Aizu, lanean zaude musika jartzen, giro zoragarria jarri duzu gainera, disfrutatuzuk ere, aste nagusia, Bai, eskerrik asko eta landanak ondo etorriak zarie Pinpilin Pausera eta ondo etorriak zarie konpartzen gunera. Haupa, Bilboko aste nagusia, gora jaiak ezta? Gora! Gora!